Bueno, bideo honetan aztertuko dugu nola kalkulatu eragile batzuen adjuntuak. Eta horretarako erabiliko dugu bi gauza batez ere. Lehenengo eta behin, X eta P magnitudeen eragileak ezagutzen ditugula eta hauek hermitikoak direla, hau da, badakigu Xen adjuntoa X bera dela, eta peri dagokion adjuntoa ere bera dela, hau da minus I h barra X egiko deribatu partziala. Eta eragi hauekin, eraikiko ditugu beste eragi batzuk, jakinda hauek hermitikoak direla, erabiliko ditugu adjuntuen propietate batzuk, ateratzeko zeintzuk diren eragile berri hoien adjuntuen adierazpenak. Adibidez, joan gaitezen lehenengo adibidea. Lehenengo adibidea oso simple izango dugu. Definitzen dugu eragile berri bat, eta hori dugu X karratu. Zein da eragile honi dagokion adjuntua? Bueno, kasu hau esan dugunez oso simplea dugu. Hori da kalkulatu nahi duguna, haren adjuntua kalkulatu nahi duguna. Kasu honetan X karratu da X ber X, bider X. Eta honen adjuntoa da kalkulatu nahi duguna. Adjuntoen, edo eragileen biderka duen adjuntoen propietatea erabiliz, non direla adjuntoen biderkadura, baina ordenan aldatuta, kasu honetan ez dauka inolako eraginik, biak berdinak direlako, dugu Xen adjuntoa, bider Xen adjuntoa. Eta Xen adjuntoa kasu honetan X dugu, X bider X izango dugu beraz, X karratu. Hau da, A hermitikoa dugu. Beraz, magnitude fisikoari dagokion eragile bat izan daiteke. Goazen beste adibide bat aztertzera. Kasu honetan pixka bat zailagoa dana. B eragile bat definituko dugu eta hause dugu X egiko deribatu partziala. Zein dugu honi dagokion adjuntua, hori da kalkulatu nahi duguna. Bueno, kasu honetan, eragile hause peren eragilearen antzekoa dugu aurrean dagoen konstantea izan ezik. Hau da, hau dugu eragile hause B dugu P zati minus IH barra. Eta guzti honen adjuntoa da kalkulatu nahi duguna. Beraz, P dago kasunetan zenbaki irudika batekin dago biderkatuta eta honen adjuntoa izango dugu zenbaki horren konplexu konjukatua bider peren adjuntoa. Beraz, bat zati IH barra da honen konplexu konjukatua bider peren adjuntoa badakigu peren adjuntoa P dugula. Beraz, atera nahi badugu zein den honi dagokion adierazpena, ordezkatuko dugu P bere eragilearen formarekin. Hau da dugu bat zati IH barra bider minus IH barra X egiko deribatu partziala. Simplifikatzen badugu IH barra geratzen zaiguna da minus X egiko deribatu partziala. Begira, hau ez da hasieran dugunaren berdina. Beraz, B hori ez da hermitikoa, naiz eta itxuraz. Beren eragilea erreala izan, hermitikoa ez bada ezin dugu ziurtatu beren batez bestekoak errealak izango direnik. Beraz, eragile hause ezin da magnitude fisiko batekin lotuta egon daiteken eragietariko bat. Beste adibide batera joango dugu eta horretarako hementxe daukagun gauza guztiak albo batera eramango dugu. Azkeneko adibide bat aztertuko dugu. Hau agian pixka bat zailagoa. Definitzen dugu C eragile bat eta hause dugu X bider X egiko deribatu partziala. Beti ulertu behar dugu, hementxe daukagun eragilea azken finean aplikatuko dugula uin funtzio baten gainean. Beraz, uin funtzio baten gainean aplikatuta, C hori uin funtzio baten gainean aplikatzen badugu, azkenan izango duguna da X bider ziren
x-eko deribatu partziala. Hau da, nolabait buruan eduki behar duguna. Bueno, gure helburua da C horren adjuntua kalkulatzea. Hori da, daukagun helburua. Horretarako, hemen ere, erabiltzakegu adjuntuen propietate bat. Daukagu bi eragileen arteko biderkaura. Beraz, honen adjuntoa izango dugu eragileen adjuntuen biderkaura, baina ordena aldatuta, hau da, x-eko deribatu partzialaren adjuntoa lehenengo eta gero x-en adjuntoa. Bueno, justu aurreko adibidean kalkulatu dugu zein den x-eko deribatu partzialaren adjunto hori, eta hori dugu minus x-eko derivatua eta x-en adjuntoa x bera dugu. Eta hau nola ulertzen dugu? Berriro, ulertu behar dugu, azkenean hause psi uin funtzio baten gainean aplikatuko dugula, beraz, izango dugu x bider psi horren x-ekiko deribatu partziala. Hau da, hementxe dugu biderkaketa horren x-ekiko deribatu partziala izango dugu, beraz, bestera batean jarrita hementxe daukagun eragio hause beste olako adierazpen bat izango dugu. Da, lehenengo egin x-ekiko deribatu partziala, beraz, minus bat, eta gero, minus x, x-ekiko deribatu partziala. Beraz, hau dugu, eragile honen beste adierazpen bat, beste forma bat. Ondo, ulertzen badugu ze esan nahi duen, hementxe daukagun agertzen den x-ekiko deribatu partziala. Kasu honetan ere ikusten dugunez, honek ez dauka zerikusia hasieran dugunarekin. Beraz, C eragi hori ez da hermitikoa eta ezin da magnitude fisiko baten eragi bat izan. Bueno, beste adibide batzuk egon daitezke zer esanik ez. Ni hauek bakarrik dira adibide diferenteak, adjuntoak kasu diferentetan, bakarrik ezaguta bi eragile hermitikoak direla ezagututa eta adjuntuen propietate batzuk erabilita, beste eragi batzuen adjuntuen kalkula dugu.